Kaixo, Lorentzen bigarren ariketa ingo dugu, eremu magnetikoena, bigarren ariketa. Eta ariketak esate du, elektroi bat perpendikularki sartu da, 3 Teslako eremu magnetiko uniforme batean. 1,6 metro segunduko abidurarekin. Vale, datuak jarri. Eta perpendikularki, ordan bakigu elektroi bat, kasuntan elektroia, abidura batekin sartu dela eremu magnetiko baten barruan, perpendikularki orduan. Kasuntan ez digute besterik esaten, ariketa hauetan askotan ez digute esango gauza gehiago. Orduan, eremu magnetikoa be guk aukeratzen dugu nola marraztu. Orduan, ariketa hauetan konturatu behar beti dela biraka ibiliko da, egidura zirkularra egingo dula. Orduan, errexena da marraztea B edo kanporaka edo barruraka. Vale, gogoratu, kanporaka da puntutxo bat eta barruraka isa edo X bat. Marraztu daiteke vertikala ere bai, baina claro, gero mugimendu izango zen hola, ez du merezi. Segin hori, beti marraztu edo kanporaka edo barruraka. Orduan, kaso honetan, ze gertatuko da? Badakigu, karga bat karga bat abidurarekin eremu magnetiko baten barruan sartzen denean, Lorentzen legea betetzen dula, indar bat sortzen da. Eta Lorentzek esaten digu dela, QV bider B. Karga bider abiadura, bider eremu magnetikoa. Aurrena egiten duguna beti da V bider B. Eskubiko eskuarekin edo eskerreko eskuarekin, ez zuten bezala. Kaso honetan, nik eskubikoarekin egiten dut. Dakat karga bat, abidura batekin. Eta eremua kanporaka. Orduan, eskubiko eskua jartzen badegu askazalak uberen norantzan, kasuntan eskubiraka, eta gero egin behar dugu okeiren eskua beti jarri behar duzu okei bezala. Orduan, zukiten baduzu zabalduta, giroa normala izango litzateke barruraka. Ez B barruraka izango balitz, baina kasu honetan B da kanporaka, ez da barruraka. Orduan, egin behar duzuna da bihatza goraka jarri beharrean, beraka jarri bihatza, eta eskua berriro eskubiruntz doa, betetzen dugu, baino kanporaka ateratzen da. Hau da behar dugun bidea. Hau da, guk behar duguna da, esku aruntza da, baino gero behatzak kanpora ateratzen dira. Orduan, horrela egiterakoan, ikusten dugu V bider B dala beraka. Orduan, elektroi bat denez, F izango da goraka. Orduan hemen indarra izango da goraka. Eta F perpendikularra izango da beti abiadurari egidura hontan. Eta kasu hauetan, F perpendikularra denean abidurari egidura zirkularra gertatzen da. Kasu hontan, izango da, aruntza jongo da, aruntza abiadura eskubiruntz bultzatzen dio eta indarrak erdiraka, egingo du borobil bat. Eta norantza dirazi. Hori bai hemen, marrazterakoan, eremua marraztu toki guztietan, zer bestela eremua ez balitz egongo atera ingo zan, Holako ariketaren bat egingo dugu. Orduan, hori da gertatuko litzatekena ariketa honetan, da sartzen da, eta kanporaka baldin bada, goruntzungo da. Hartu bagenu eremu magnetikoa barruraka, eremu magnetikoa barruraka hartu bagenu, kasu honetan izango zen V eskubiraka, eta B barruraka, orduan, zuzenean eskubiko eskua hartu eskubiraka, eta zuzenean barrura sartzen da. Eta orduan izango zen goruntz, V bider B. Baina elektroia denez, izango litzateke F beraka. Hau har bezala, Hau eremu hartu bagenu barruraka. Eta, jake galetzen diguten, hemen egingo dugu. Eta segertatuko zan ariketa honetan elektroian ordez protoi bat izan mazan edo positibo izan mazan ba. Positibo izango balitz, V da barruraka, eskubiraka, eta B kanporuntz. Horiz da aldatzen. V bider B ez da aldatzen. Naiz eta positibo edo negatibo izan, V bider B ez da aldatuko. Hori da berdina da. Eskubiraka, kanporaka, orduan, V bider B izango da beraka. Eta orain da aldatzen dana. Positibo izango balitz, norantza ez dio aldatzen, orduan, F izango litzateke beruntz. Orduan, kaso honetan, egingo lukeen egidura da izango litzateke beruntz. Bueltaka ibiliko ditzateke, baino beraka. Hemen egin du goruntz, negatibo denean egingo luke goruntz, eta norantza izango litzateke hori, eta hemen bestalderaka. Hori izango litzateke aldea, ulertu gauza hauek, orduan, zekatzen digute ibilbidearen erradioa, erradio eskatzen digutenean beti. Indarren batura, M bidera, biraka dagoenean, zerbait mugitzen dagoenean erabiltzen dugun formula. Kaso honetan,
berez izango litzateke usu bene, ez? Beti era normalean, hemen indarra beti izango da erdiraka, indarra izango da beti erdiraka, eta abiadura beti izango da ukitzailea. Kono jartzen, bueno, ez da beharrezkoa jartza, baina jakin. Eta orduan, zein da indarra? Q, V, B, sinularo gaitamar da bat, eta M eta azelerazio zentripetua. Berbi zati R. Simplifikatzen badugu, R izango da MV Q bider B. Eta hau da formula. Atera behar duguna beti, Orduan, hemen balioak ordezkatuz, bakasuntan masa bat, amar ber minus 31 kilogramo, kilotan jarri behar da, ondo dago, abiadura 1,6 amar ber 6 metro segundo ondo dago, karga positibo jarri behar da, oza, balio absolutuan, ari gera modulu ateratzen, Hemen hartu dugu kontutan, indarra egiterakoan hartu dugu kontutan elektroi bazala. Eta hemen ari gera modulua. Eta B iru amar ber minus iru. Beraik eta hauek egiten, emango du, hau da 3 milimetro. Zango litzateke emaitza. Gero B radio egin dugu eta protoia izan balitz egin dugu hemen eskubien leheno. Eta C, eskatzen digutena da, determinazazu eremu magnetikoari gainezarri behar diogun eremu elektrikoa, elektroiak HZU egin dezan. Orduan, nahiko magenu elektroiak HZU egitea, zesan nahi du horrek. Horrek esan nahi du, elektroia uberekin doa, abiadura batekin dijoa, adibidez eskubiruntz, eta ez du desbideratu behar, hau da, jonbarko luke zuzen. Orduan, baina gudakigu elektroiak indar bat daukala, eremu baten barruan sartu denean, eremu magnetikoaren barruan sartu denean, dakigu sortu zaiola indar bat goruntz, gorria, egin duguna leno, hemen egin duguna, ez? Goraka. Egiten dut sartzeko momentuan, berez egin daiteke dozein tokitan, Orduan, galetzen digute, ze eremu jarri behar dugu, ze eremu elektriko jarri behar dugu, gogoratu, eremu elektrikoa genukanean, karga bat sartzen bada eremu elektriko baten barruan, indar bat sortzen da. Karga positiboa baldin bada, indar hori da eremuaren norantza eta norabide berdina. Karga negatiboa baldin bada, eremuaren norabide berdina da, baina aurkako norantza. Orduan, kasu honetan argi dagona da, ez badu desbideratu behar, eremu elektrikoak sortu behar duen indarra, izan behar dura beruntz. Ze horrela, eremu magnetikoak egiten duen indarra gorria, eta eremu elektrikoak egiten duen indarra urdina, modulan berdina baldin badira, biak berdin tiratzen dut orduan jongo litzateke zuzen. Eta hori da nahi dugun HZU bat egitea. Orduan, nola dirazten da, berez, indarren batura, izan behar du 0. Oza, ez du azelerazioak egon behar, HZU izateko azelerazioa ez du egon behar. Honek esan nahi du, F izan behar dula, minus F, hau da, moduluan izan behar dute berdina. Orduan, indar magnetikoa da QVB sinularo gaitamar, eta indar elektrikoa da Q bider. Orduan, Q juten zaigu, sinularo gaitamar da bat, hau garatuz, E da V bider B. Eta beti izango dagoele horrela. Gordezkatuz, voltio, metro, edo Newton zati kolombio. Hori biak ondo, unitateak. Baina ariketa ez da hemen bukatzen. Egin men esan deguna da, eren modulua zein izango dan. Baina esan behar dugu, eren norabidea eta norantza. Lehen esplikatu degunagatikan, argi dago, guk baldin badakigu, eremu elektrikoa sortzen duen indarra dala Q bidere, eta kasu honetan elektroi badaukagunez, eremua guk sortzen dugun indarra, kasu honetan sortzen duen indarra, da beraka. F, eremu elektrikoa sortu behar duen indarra da beruntz. Orduan, berez, eremua izango da kontra, ze elektroi badaukagu. Orduan, berez, guk sartu beharreko eremu elektrikoa izan behar du goruntz. Eremu elektrikoa uniformea izango da gorako. Orduan, hemen adierazi behar da, Eremu elektrikoa izango da goruntz. Ze horrela, elektroi bat sartzen denean, sortzen den indarra beruntz izango zen. Orduan, gure kasuan, egidura zuzen
uniformea gertatzeko eduki behar duguna da. Eremua elektrikoa goraka. Uniformea. Bere balioa 0,8 berriru. Eduki behar duguna da eremu magnetiko bat kanporuntz. Eta elektroi bat sartuz, horizontalki. Eta orduan, hau horrela izango balitz, jarraituko luke zuzen. Eremua eta bi eremuak dauden bitartean. Bi eremuetako bat ez baldin badago, ja indarra desagertzen da eta dana ariketa aldatzen da. Ulertuta,